Nik dut kanpokoa dela, baina japonea nik hortan fijatu. Manada juten dira. Normalean ikusten dira, bai, gero eta gehiago, bai. Normalki ben aparatoekin eta ben gauzekin. Igual saltza izkietela olako pakak edo, ez? Japoniarrak edo txinatarrak? Ez dut beresten, dena berdinak dira. Hori ja ez dakit. Ez dakit diferentziatzen, zein dira japoniarrak eta... Zerretingo zaizkizu, Nahiko modan jarri dela nere bai, eta gero ere badaukatela. Etortzeko baina. Azarratu da bile, borrik. Nabari dugu azkeneko urtean, gutxi gorara eguneko 50% igo dela japonerrak onera, internet bidez eta bar, komunikatzen dira, eta etortzen dira gauz batzuk eskatzera, taberna honetara bereziki. Zer eskatze dute, o zer gustatzen zaie gehien? Gehien bat eskatze dutena bortxeta gamba. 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 Gero dago txipiroia, asko gustatzen zaiela, eta marijulia. Baina gehien bat bortxeta gamba. Everything is delicious. Da izu noiz baite probatu dezun, janari japoniarrik. Saiatu naiz, baina ez zait gustatzen. Zergatik? Oso gutxitan eta egia esan ez ditola kili egiten. El pescado crudito ese, no, ez zait, no me va. El chinito ere, nahiko zaren. Gauza esetikoa, berezia, gauza berria, eta, bueno, gustatzen zaite. El susami, el sushi eta gauzoiek. Sushi hori atunakin, da hori lakarbiak ikusten da, eta gustatzen zait. Japoniera zerbaite? Nik egia esan oso gutxi. Badaude beste batzu ja gehiago daramatela, eta taberna honetan, eta bueno, oie ja ikasten dugu azte. Maukazu ez, zelako zerrenda bat Txuletatxo bat bai, nola esaten diren... Erakutsi. Zenbakiak eta. Hori da, japoniarrez. Ez da egin nola hartu behar da, sartu behar da bat bihatza lodiakin nola, eta bestia beste bi bihatzetan tarteka. Netzako zaiegi. Eta egiten du pintza bezala, eta bueno. Zale, jo, eta jaten hemen da esan. Ez nuke txotxakin jango, ni tenedoriekin jango nuke, ez dioke kasurik egingo. Hori hartze joz azkenean, balioi, baina... Japoniarrek gamba eta gamba eskatzen omen dute, gu ez geha gutxiago izango, zuen osasunean. Mundiala, behaiek badakite ondo, Donostiatik, Asier Otegi Euskal Herria zuzenean.